daukatzeu abortoaren inguruko lege proposamen berri hau testu inguru ekonomiko eta sozial zehatz baten, eta politika guzti hauek daukea helburu garbi batez, eta helburua da nolabait ongizate estatuak zitun nolabait lorpen sozial horiek edo deuzestea, eta emakumen etxeratze bat planteatzea, eta nolabait betiko familiaren edo familia heteropatriarkalaren indartze bat ematea. Hitz egiten aiga austerilketez, hau da, austeritatea oinarri duten neurri hiltzaileez. Bagaude testu inguru baten, benetan hartzen nahi dien neurri guzti hauek, badaukea ondorio sozial potenteak dauzkea, hau da, pobrezia areagotzea dute helburu, eta pobrezia areagotzez gain, nolabait biziduin bat izatea, gero eta zailegoa den jendarte batera garamatzate. Genero eta klase eraso bat dela, ez? Emakume eta langile bezala eragiten digun eraso larri bat. Diru ez badaukazu ezin izango duzu era egoki batan aborto bat aurrera eraman, gainera tratatzen gaituzte ume bezala, emakumeok ez gara gai erabakitzeko, ez gara gai gure gorputzaz disfrutatzeko, gozatzeko eta egiteko nahi dugun. Potere faktikoek betidanik erabili izan dute edo baliatu izan dira gorputzaz, sistema patriarkal eta kapitalistaren zutabeak mantentzeko, ez? Nola, emakumea amatasunari lotuz. Emakumeak ama izan behar du, hori delako bere bizitzaren, omen delako bere bizitzaren egiteko goren eta ia bakarra, eta emakumeak izan behar du familia tradizionalaren bermatzaile eta bere bizitza eman behar du zaintzaile moduan. Peperen gobernuak gaur egun gobernatzen duela Elizaren patroietan oinarrituta, ez? Eta inposatzen duela bere bizitza eta bere morala ulertzeko era. Da, azkenean ikuste dut mugimendu feministatik ezan behar dugula onaino. Abortatzeko eskubidea aldarrikatzeunen ez du soilik aldarrikatzen haurdunaldiaren borondatezko etetea, baizik eta aldarrikatzen aiga gure gorputzen askatasunez erabakitzeko eskubidea, ama izan nahi duen edo ez duen izan nahi badu nola izan nahi duen, sexu informazioa, sexualitatea askatasunez bizitzeko aukera. Gure ustez kaleratera behar dugu, egoerak eskatzen du, desobedientziaren aldeko apostua egiten dugu, eta nola ez, baita ere honekin lotuta lanketa ideologiko bat gaia dagokion tokian kokatzeko. Eta nik bai sentitzen dut adibidez, neska gazte asko batu diela feminismora. Batu diela gure gorputza, gure erabakia aldarrikapen guzti horren, suposatzen duen guzti horretara, eta hor ikusten da, bai mugimendu feminista Hego Euskal Herrin sortzen denetik abortatzeko eskubidea eta gure gorputza eta erabakiaren aldeko eskubidea izan da nolabait piztuzuna mugimendu feminista 76. urtetik aurrera, eta olako ofentsiba honen aurren ere berriz nik berpizte bat ikusten dut, ez? Deustun edo Bilbo mailan gaude apur bat zaretzen apurka ez, eta berriro ez dakit indar horiek batzen, eta ez horiek mugimendu feministetan ibiltzen garen emakumeak, baizik eta beste herri mugimenduetako emakumeak, eta hori adierazgarria da, ez? Behar hori badagoela eta borrokatzeko gogo hori. Euskal Herrin dago abortatzeko eskubidearen aldeko plataforma nazional bat, bertatik aidie bideratzen bai itxialdik, ekintza ezberdinek, eta apirilen 5 izango den manifa nazionala Iruñan. Gure ustez oso garrantzitsua da apirilen 5 benetan Iruñan argazki masibo bat ateratzea, ez? Euskal Herrin ez dugula ez lege arrotzik, ez lege atzerakoik onartuko. Honen atzean dagoena ez da bakarrik abortatu ala ez abortatu, baizik eta emakumeon askatasuna, emakumeon erabakitzeko eskubidea, eta azken finean ze motatako persona eta emakume izan nahi dugun. Orduan, emakumeok sufritzen ari garen
eraso bortitz honen aurrean ezin gara etxean geratu eta kalera atera behar dugu. Osea, argi eta garbi entzun eta ikus gaitzaten, eta argi eta garbi gera dadila, gaudera ados haien planteamenduekin eta ez gaituztela isilaraziko.